orburuak, gambak, piper berdea, tipulina, piper gorriak eta perretxila. Osagaiak izan ditut eta prest. Nondik hasiko gea? Ba, bueno, hasiko gea orburu garbitzen. Bai. Eta, bueno, esplikatuko dez momentu baten nola garbitu behar dien eta nola egosi behar dien. Hori da. Importantena da bere kolorea eta mantentzea. Bai. Orduan, hoi konsegitzeko, bueno, hemen daukegu orburu haue bakarrik. Bai. Ez dakit, bi hiru o lau dozena eukiko bagenu, Bai. ba, fondo txuri bat prestatuko genuke, irine, ura, gatza pixkatekin, eta limoia eta perrejila. Orduan, perrejilak bere klorofilakin eta mantentzen du bere kolorea. Bai. Baina, hau egingo dugu, bion arten ingo azkar, ura ja hemen punto ja irikitzeko. Eta orburuak bestu baino leheno dio, ezta? Hoi da. Eta, bueno, posibila da ere limoiakin pasatzea, eta baino perrejilakin eta jartzen bade horri batzuk hemen. Bai. Hola, direkto. Bai. Jarriko dugu. Hola, xe. Bai. Eta, botako dugu, olio pixkat. Bai. Olioa egiten dio kapa bat, gainen jartzen da olioa, orduan kapa bat eta haizea sartzeko eta ez du oxidatzen. Hori da. Eta gatz pixkat. Orduan, guain, nire gustatzen zait garbitzekoan. Hola, kentzea. Hola xe. Gero, hemen, torneatu pixkat hemen beralde haula. Bai. Hauek endu honela. Hola. Eta gau, hauek ezan dituzu aprobetxatzen beste gauza bateako. Zein, horrik eta, ba, hoi ere aprobetxatu dezakegu. Gaur ez, gaur kontan ez, baina bestela itxienen ezko bai. Hoi da. Haue, hola moztu, eta hola daunen bezala, barrua. Gero, hau ere, zuk esan duzun bezala, hau ez di oso potolok, baino hau jartzen badegu hola eta garbitzen badegu hola, barrukoa bakarrik erabiltzen badegu, hau ez dauke asko, baino. Baina pixkat ba ere, horko barruko hoi, hau ere dezakegu hola, hau ere egosi, eta gero, ba, bueno, beste plater bat prestatzea, eta hau ere nahi asko gustatzen zait, egosi aparte, eta gero vinagretak guk egin behar deuna, gainetik jarri eta gero jateko, hola txupau eta... Baina gordinikan, ez da, egosi gabe, hola xendon bezala? Ez, egosita ere. Uretan baita ere. Egosita ere, eta hemen digatzea hola txupauak vinagretak eta oso gozoak geratzen da. Hori da. Bueno. Hau ja, hola. Hau barroa sartu aldezu ez, erakutsi bakarrik. Ez, erakutsi bakarrik eta ja. Bale. Hore bai. Bueno, alkarrekin badakizue, 3. eguna, ez, 4. eguna, gau. Lau alkatxopakin nahiko. Hori da. Bale. Bai. Alkarrekin gaur, 4. eguna. Ordizitik dator, Martinez jatetxetikan, hori da. Martinez, betiko restaurantea. Hori da, Gipuzkoarra ez dago, ez Amerikan nun dagoen ordiziak Goierrin dagola. Baina, beste guzti izan, Gipuzkoan gabiltzala. Hori da. Hau ere. Gipuzko barro-barrua. Bai. Hori da. Goierri inguru, oza, herri txiki asko osatu da, da? Ez dakitzen bat, Goierri alden, ez dakitzen bat, 14 ez dakitzen bat izango gehan. Bueno, hauxe, eta zurea. Bai, beste honekin. Egingo deuna, gambak zuritu. Bai. Eta utziko dugu gambak, hola, buruetak endu. Bai, eta atzian zea, pusketakin. Bai, nik bat ingo izut, eta gero zuri lan utziko. Hori da, zuk muestrain, eta nik berdin ingo ditut beste guztiak. Hau adibidez, hola zuritu, ez? Eta gero hemen, korte txiki bat emango dugu. Bale. Gero, fregitzeko momentu nago zabaltzeko. Eta hola jartzeko. Arki, bai, nire kontu. Eta hau egin da gero, bai. Nik prestatuko dut bitarten vinagreta. Hori da, ospino olioa. Bai, horretarako erabiliko dugu piper berdek, piper gorrik,
Tipuline pixka eta perejile oso txiki da. Vale, barke. Bitartean, zerbait kontatzeagatikan, atzo hitzen ginuen, zuen azoka berezietaz, eta hori ez. Eta gero baita ere, nik aukera izan nuen, bertan dezue, zea bat, etxe handi bat, gaur egun elikatuz dana hori da, bai. Da turismo bulegoa, baina baita ere bertan, interpretazio bezala hori da. Zuk esplikatu zuzu pixka nola ban? Bueno, handa ona, eskolak eta hola pasatzen die, eta jendek turismoa etortzen danen herria bizitatzea, handik zirkuito batzuk organizatuta dare, zeraina juteko, gero gaztak eta holako gozak ikusteko, idazalgo gaztak, eta ordizitik pasatzen die, eta hasieran han plan bat baukeu, eta jendeak gustatzen zaio, da organizatuta dago zirkuito bat ordizin bertan beraiek juten die, delikatu zen txarla txiki bat eman da gero, juten die nire restaurantean, nik horre zaioten naiz, nire gana etortzen die, nik azokara juten naiz beraiekin, eta erakusten dio nola dan azoka, ze historio dauken, historio guztie, eta erosketa bat egiten dugu garaiko produktokin. Hori hartu, eta berriz delikatu zea juten gehan, eta hor kozinatu egiten du. Adibidez, ontxok, hartzen du ontxok, naski bat egiten dut, o plater bat ontxokin. Eta gero berak ere, partizipatu egiten dutean bazkari egiten, eta platera prestatzen, gero dastatu egiten dute. Eta hori da, esperientzioi gustokoa da, eta jendea oso ondo onartu du. Batzutan, helduak eta bestetan baita ere ikastoletatikan. Bai, eta jende gaztek eta hola ere, bai. Ondo dago, Bai. Home, politi, hau ja martxan. Nik zuritu ditut danak? Zuritu ditut ganba guztiak. Bai, hola moztu dizu pixkator. Bai, danak ez ditu gut. Igual kutxillo honekin igual hobe, Hoi zarraskoa da duzu. Listo? Honekin batzu hobe. Guain piper berrea. Nik aukera izan nuen, esan deun etxe hori bisitatzeko, eta azoka, aukera hori badago baita ere azoka juteko, eta gero bertan prestatzeko eta horrela, baina gero baita ere goiko gelan dago, oso ondo prestatuta, ez dakit non esplikatu baina, Zuk dietak egiteko eta nola piramide guzti hori, piramideak, hori da. Proteinak, vitaminak eta guzti hori. Gero menu, simulakro bat egiten da menu batzukin, umeak egiten dute, ze jango zinuke gaur, hau eta hau eta hau. Eta gero pixuen arabera sartzen dituzu, kaja kutsatxo batian, zerra aukeratu duzun jateko, eta makina beak ezaten du, zure pixurako eta dineako, oso saliazean, Hoi, umentzako eta oso ona, bai, pixka jakiteko, egun batien igual dana fuerte izin dala jan, pixkat zakabanatu inberdala, ez? Hori da. Nik uste guain asko lantzen dala. Jendea ja, elikaduraz eta hoi jendea nik uste aldatzen nahi dala. Bai. Ez da lehen bezalako etortzen dira igual menu bat jatea eta jatzen zuten bagarrunako holkikin eta hoi, eta gero bigarren txerritxuletak eta gero arroz esnea postre. Jendea ja neurritzen nahi da pixka tortaz eta nik uste daidek, ezakit... Bai, enzala bat eta gero babarruna, hori da, pixkat hori da. Frutak eta... Bai, hori da, pixkat, jakin. Barazkik asko, ari da eskaintzen jendea, eta beti, guk etxen beti eukitzen dugu, arroza, pasta, barazkik, Eta gero bitarek gustatu izaten detailia zen, adibidez gaur egun, azokan erostia da gozada bat, eta holako barazki aukera edukita, eta horrela ez. Baina danak lanagatikan ezin dute erostea jun, azokara. Eta orduan, elikatuz bea antolatzen da, zuk telefonoz eskaerak egiten marin baituzu, o baita ere internet bidez egiten marin baituzu eskaerak, zuk esan, ni biharko nahet erostia, ez dakiz barazki, gazta, hainbat, azoka etortzen dian hainbat produktu,
eta beraiek erosten duen, elikatuz. Eta gero zuri ondo etortzen zazunean, bertatik pasa eta jaso. Eta igual behar bada batzutan igual, etxeaino eramateko ere aukera izango dute. Hori gero presioan, behar ikusiko da, ze difentzi izango da. Baina ze hona, ez? Bertako zerritaren barazkiak jateko aukera, hori da. Ezin erosi alderdi batetik ordutegiagatikan, baina telefonoz deitu ezkeo, listo. Eske bai, jende asko dago, eta ordizikok askok, igual... Kanpo ertentzen dira lanea. Dendak eta igual, ez dakit, azizkine baten igual dendak goizeko zazpiterritan, zortzitan igual zortziterritan nola irikitzen bado. Claro, igual postu batzuk igual martxan dare, beste batzuk ez, baino denda jarri bardo martxan, igual entxoan juten da, ez dauke denbora. Gero ateatzen da ordu batan, eta ordu batan ja ferie ia jasota dago. Orduan olako gauzako iniziatiba hori da, oso ondo, eta kanpoko jendei ez bai. Bai. Kanpoko jendei inguruko jendei, goierriko jendei. Goierrikoa, bai. Egun hortan, asteazkena zen, eta gertatu zean hori zen, antzaudela kajetan, prest beraiek ja erosketakin, eta noiz etorriko bila, zai, ondo da, bai. Hau ondo txikituta. Ze propaganda egiten duten nik, Bai, hombre, bakitza... Aurrena lehen abizi bere herria zaltzen hasi, berda, ez da? Hori da, ondo. Hau oso ondo txikituta, hola. Egun horretan merkatuta zitzeiten dut, jan kontuan gabiltzalako, baina baita ere oso kale polita ditu, eta etxiak, eta Eliza ere oso polita, Santana Eliza, bai. Ondo, hombre, herrie... Badu, bere xarma badu. Bueno, omen, ordun, bauko guau. Bai. Gatza pixkat. Askotan nola ospinolio egiten danean, beti gehien bat sartzen dira piper gorria, piper berdia eta tipulina. Eta igual poru ez hainbeste, baina bitu, hola fin-fine bak eta goxuango da. Oso. Seguro. Hemen jarri dezakegu, puntio oso ematen dionei, Jerezko ospina? Jerezko ospina guantxe jarriko dio, baina oliban baratxurie oso txiki jarrita, jarri hor olibakin, kolore hartzen duen momentun, honea bota. Baratxuria? Bai, baratxuria, ez erreta baino kolore hartuta, bakarrik, Eta nahi galtzu pixetek hartzia? Bueno, ez baino, ez da... Hori esaten zu beste batean, hori da. Hori da, bai. Hori ondo naztu. Bien. Orain urruruak bukatuko zaizkiu, baina beste hainbat aukera sartuko dira. Hori da. Udaberriak ekarriko ditu, beste barazki batzuk, ez da? Hori da politena. Bai, oen zainzuriak ez dira. Produktua etxoitzea eta gero etortzen danen eta tomatek eta tomatek baldaukezu tomatek eta ez guaindik ez datorren hasten aberde batzuk hartzen ditut eta guaindik nola ingenun lehengon nola dien ilarrak. Bai, xixakin da. Xixakin da, oiz berri ez da. Bai, batxikikin da horrela. Bueno, hau ja... Eta oan zainzuriak baitare txuriak, egozik. Nire pixkatea salduko dira baitare. Bueno, ziko dira. Bueno, hau ja prest daukagu. Eta guen, etxoingo dugu... Hau egozi zai, ez da? Bai. Bale, berela. Eixabier hauek, listo, guztat egozita. Hau ja egozita ere, hortik atea ingo dugu. Bai. Hemen jarriko dugu olio pixkat. Bai, eta frijitu ingo ditugu. Bai. Hor jarriko dugu la. Gambak ez dakik gatzal ez daukat ez da? Ez dakak ez, zuritu eta bakarrikan, hola xe. Bai. Pixkat. Pixkat. Listo. Gaurun hau. Biratzen danean, belta eta vuelta ez da? Dugu ja. Hau platera hau zerbitzen dugu epela. Bai. Ensalada bezala, ensalada epela, ez da? Bai. Hori... Atzea. Oso ondo. Bai. Eta... Listo. Hau jarri dezakegu hola errit izatituta o laordenatuta. Nei, guztat ezaituela lauzatitan. Bale ba, zuen bezala. A ver, vuelta eta vuelta, ez da? Bai. Oie, ya nahi bat zue fuera. Eta... Atea. Eta atera. Vale.
Hori da. Hola, hola. Hola. Hola, eta papela jarri hemen. Ya está. Ya está. Eta tengo ditut, ezta? Bai, atera. Bueno. Zeu sai botatzute, gama hori. Bai. Bueno, eta ja, geratzen zaigu platera montatzea. Torri ba. Venga. Orduan. Xabal-xabalian. Bai, jarriko dugu. Hau hola. Beste hola. Con estilo y gracia, ez datu da bezala, ez da? Venga. Hola. Movimentu bizkatekin, ez da? Movimentu honet ezan, formak hori. Gol begira, Hola. Bai. Bai. Ze goxo dien, hor buruk ere. Bai. Gauzein, nahi behar izun nola uzatzen asko? Nola? Pregituta. Bai. Gorrinek. Zer, fin-fine bakita? Fin-fine mozuta. Hori da. Bai. Eta... Bai, ezken finen, adibidez hemen, porrua dakazu aurreko gunean nintzinen bezala. Fin-fine Julianan ebaki eta gero pregitu. Hori da. Eta hauek izango zian baitare, modu hontan fin-finen ebaki, eta olio berotan zartu tatea. Hori da. Eta... Hori beste batean. Hau prest. Bai. Eta guain, hemen. Bai. Jarriko dugu. Vinagretea. Holaxe. Beste koloreta ematen dio. Bai. Eta hola. Arki. Nahiko. Bai. Eta, ja, bukatzeko, jartzen dugu. Gambak hola. Bai. Ez du forma hori eman da, hola Bai. zutik egoteko. Primeran. Primerako platera. Primerako platera. Hemen, eta hori, hemen, eta hemen, hola. Eta, bukatzeko, goratzen zea nola egin genuen lehengon. Fin ebaki zenuen. Hola. Zea porrua, bai zati txurila eta pixka berdiekin ere. Fin mozuta, txurazko platera. Txurazko platera, hori da.